Kaixo lagunok, ikasturte berezi honetan, ikasik Nerea Mendizabalekin batera proposamen berri bat antolatu du, online formazioa. Bertan, irakasle eta hezitzaileoi proposamen eta baliabide ezberdinak eskainiko dizkizuegu. Jirafaren hizkuntza izenburupean, komunikazio ez bortitza eskolako elkarbizitzarako. Ikastetxean etengabe harremanetan gaude, eta ikaslei ere eskaini nahi diouna nahi eta nahi ez harremanetik pasatzea. Horretaz gain, ikaslei ere irakatsi nahi diun hori, benetan, bere barrura sartzeko ezinbestekoa da emozioetatik ere pasatzea. Ezin dira arrazonamenduaren ateak ireki, ate emozionalak itxita baldin badaude. Eta hortan trebatu gaitezke, espazio seguruak eraikitzen, errurik gabeko guneak ere sortzen, adierazten, entzuten, gatazkak kudeatzen, gure eta ikasleen autoestimua ere elikatzen, eta lankideekin edo gurasoekin izango ditugun bileretan ere, bueno, bidaia horiek prestatzeko trebatzen. Guztia dena nola ingo dugu? Bueno, ba, online formatu honetan, urriatik hasi eta ekaina bitartean, 9 saio online egingo ditugu, ordu terdikoak, eta hilean zehar ere hau fresko mantentzeko, ba, ordu erdiko bideotxo txikiak izango dira entzuteko edo ikusteko moduan. Horrekin batea, ikasleekin egiteko proposamen sorta bat ere izango ezue, ba, ikasleekin gelan praktikak egiteko moduan. Hori guztia, dosi personalizatuan, jarraipen, argibide eta euskarriekin, denok elkarrekin bidea egitea errezago izango dalakoan. Animatzen?